Benetan ikastolaentzako egun pozgarria da. Aspaldidanik denok badakizue ikastolak berrikuntzak egiteko beharrean zegoela eta azkeneko 8 urte hauetan lan makala egin behar izan dugu ikastolako nundik norakoak, ikastolaren etorkizuna definitzen. Behar handik ditugun arren, behar handienetako bat jangela berritzea da. Ikastolak bere garaian jangela ireki zuenean, 100 ikasleentzako zerbitzua eskainiko zuen eraikuntza edo espazioa eraikita zuen eta gaur egun dagoeneko 300 ikasle inguru gelditzen dira egunero bertan bazkaltzen. Espazio eskasia, baliabide hobetu beharrekoak, denon begibistakoak ziren eta kalitatezko zerbitzua eskaini behar izan dugu, baliabide xehe edo makurroiekin. Baina hori eskerrak bertako langilei, bertako sukaldariari, ez talako bat ere lan erreza, 300 janari edo 300 bazkari egunero prestatu behar izatea dauzkan baliabidekin eta daukan sukalde horrekin. Eta espero ezagun gaur, ekitaldi honekin eta berrikuntza honekin, gerora ikastolak dituen beste behar batzuei erantzuteko moduan egongo gerala. Erabaki hartu behar izan genuenean, erabaki zaila izan zen, ez genekielako benetan ikastolako toki naturala zein izango zen, edo kokagunea. Badakizu ibili gerala, Pagotan geratu, beste toki batetara jun, eta zoritxarrez erabakia etzan ikastolarena bakarrik, erabaki politiko baten menpere bagenden. Eta erabaki horrek nolabait mugatu egindu ikastolaren ibilbidea, zenbait bilera, zenbait burua uste erabili behar izan ditugu aurrera edo atzera jarraitzeko, baina momentu honetan azkeneko bi batzarretan ikastolak definitu dugu bere postura eta definitu dugu gure toki naturala Pagota izango dela. Eta udaletxean, Urretxuko udaletxean kasu honetan, fizikoki Urretxun bai gaude, edozein dagoelarik ere ikastola Pagotan izango da betirako. Nik esan dezaket gerora begiratu beharren, oraingora begiratu egin behar degula, eta aukera daukagula momentu honetan espazio honetaz gozatzeko. Herriko ikastolako antzokia zen gunean. Oso aldatuta dago, ikusi dezakezuenez, argitasunean asko irabazi dugu, espazioa ondo ikertutako espazio bat izan da, eta espero dugu bertan, 360 ikaslek batera bazkaltzeko aukera izango dutela. Arreta berezia jarri diogu sukaldeari. Egie da, egunero 300 jatordu prestatzen ez dena lan erreza, eta jaionekin eta auzolagunekoekin jangela sukaldea diseinatu da, eta gero ikusteko parada izango dezuen. Bakar-bakarrik bukatu nahi dut esanez, espero detela gaur egun pozgarria baldin bada ikastolarentzak, laizter batean arau subsidiarioak izango ditugunaren itxaropenarekin, naiz eta jakin ez dagoela gure esku, eta askotan politikoen esku dagoela,
hasiera izan dadila ikastolak hain beharrezkoak dituen espazio birmoldaketa egiteko. Luze dijoa, egia da nekatuta gaudela dagoenekoz, baina aldi berean momentu hau ere posterako momentua da, eta bueno, ilusio handikin gaude aurrera jotzeko. Astu egin zait lehen esatea, eta horre daukagu Josu Idigoras, eta Josu Idigoras ikastolako lehendakari ohia da, momentu honetan ez dago, baina ibilbide honetan, bai Aitor Zubizarretarekin aurretik, eta ondoren nirekin eta Idoia Etxeberriarekin, ba lanean jardundo, amets hau egi bihurtu dadin, beraz, eskerrek asko berari ere. Besterik gabe, Jose Manuelek esplikatuko dugu, bi hitzetan, zenbat eztabaida eta zenbat burua uste eman digun definitzea, maila, definitzea lurra, zorua, ez dakiz zer, ikaslek, zarata, argiztapena, eta bar, eta bar. Eskerrik asko. Bueno, este yo voy a hablar en castellano, pero no os importe porque me expreso realmente mejor. Entonces, el espacio general en el que hemos creado lo que es el comedor y lo que es la cocina es aquel que se abre en semisótano a lo que es el patio. Hemos buscado la orientación sur y hemos buscado que las dos dependencias principales de lo que es el comedor, la janguela, sean el comedor principal y por supuesto la cocina, aprovechando la iluminación. Realmente lo que es el proyecto, sino una cosa que a veces es difícil y que nos encanta siempre a los arquitectos, que es realmente el poder colaborar hasta el último detalle, que es en la elección concreta del mobiliario, de las mesas, de las sillas y de todo el conjunto, que hace que la obra sea realmente completa cuando muchas veces no podemos ni siquiera intervenir con esto. Es que ricas como sea. A vosotras. Espazio iriki bat egitea, etzon izterik nahi, nik uste ondo geratu da, eta elkarlana oso atxigin izan da. Eta, ba, eskerrik asko, eta eskerrik gabe, ba, nik ez dakit paseo bat eman behar dugu, Jose Manuel. Bueno, yo no sé qué contar. Bueno, yo tendría por parte de las instalaciones, esto era un salón tan oscuro y tan oscuro de aquella manera, ¿no? Bueno, hemos picado unas de las claves, ha sido bajado al máximo y vete suelo. Para la altura. Para la altura, ¿eh? Ahí pillar por los pelos el punto más bajo. Tengo que ir, sacarle una foto, si no, es que no sé. Ahora, ¿qué es eso?